anekdota kurioso bezala, bereziki gonbidatuta jo nintzalako, bertako baten gonbidatuta, baina horrekin geratzen naiz ez, eta nan ikusi nunarekin. Ondoren, animaliak ikusten nituen, safari moduko batean, gonbidapenez, baina gero Botsuanara salto egin zenuenean, eta hori da zure hurrengo geldialdia, bertan ere beste safari biren batean ere egon zinen, ezta? Bai, hori da. Bai, zo honetan etzan bereziki safari bat izan, etzan zo arrunt bat edo esango dugu. Baina Botsuanara joan nintzen, Botsuanako justo puntara, Kasan izena duen herri batera. Eta, hor kurioso izan zen ere, olako lehen aipatu dugun furgoneta horietako batean mugara nindoala, kontrol polizial bat zegoen, eta geratu gintuztenean, nire laguna guzan, hau eta beste lagun bat, kontroleko langile bezala, eta ikusi nindutenean esan dira, kaixo joan zemoz, eta, pentsa ezakezun bezala, beste bidea guztiak harrituta ia nondik ezautzen dituen, eta konfiantza horiek nondik genituen. Eta arazori gabe igaro zenuen muga, ezta? Bai, zorion ez bai. Eta gero Botsuanan, hori Kasaren ere, safari, egun batean inituen bi safari, goizean safari arrunt bat esango dugu, kotxez, eta arratsaldez barkuz bertako ibaian. Bosta hundiak edo Big Five-ak ikusteko aukera auki altzen noen? Ez, orokorrean Afrikan, Malawin ere beste safari bat egin nuen, eta Ego Afrika beste bi ere bai, baina Big Five horiek dira lehoia, leopardoa, bufaloa, errinozerontea eta elefantea, eta errinozerontea eta leopardoa ikusteko aukera enun izan. Egun berria te da ez dut lorik egin. Zure hitza progrearen giltza, bai bizi baldintza, ez du itzala hundirik, jara zure haritzak. Beti eskamak entzen, bizi naiz ni, ez dut play al zure kopidarik. Emaida zoztiarra, beru naurre, berakako kodizut horrekin. Beti eskamak entzen. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Lehen sektoreko profesionalek traktorekin egindako protesten amaierak Gipuzkoako ipar-ekialdeko errepide nagusiak kolapsatu zituen atzo. Marisol Garmendia gobernu espainolak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan duen ordezkariak Gipuzkoako errepidetan asteartean mugatik gertu izandako kaosaren atzean Lakuako segurtasun sailaren aurreikuspen falta dagoela esan du eta protokoloak berrikusteko eskatu dio. Bestalde, sortutako autoilara lutzeak gorabehera ordea, trafiko kudeaketaren irakurketa positiboa egin du Rodrigo Gartzia, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuordeak Euskadi Irratian. Balorazioa positiboa da, azkenean bai batak eta bai beireziak pasaera eredugarria izan dabe, izilurik ez da egon. Azaroaren 30ko greba feminista orokorrean errepide mozketa egiteagatik deklaratu behar izan dute Zumaiako mugimendu feministako bikidek, baita mobilizazioen berri eman zuen 3. lagun bat ere. Hainbat pertsonak elkarretaratzea egin dute Azpeitiko auzitegien aurrean babesa adierazteko.
Eskola Autonomia Erkidegoko ikasleek ere ekin diete unibertsitatera sartzeko probei Nafarroakoei lekukoa hartuta. Guztira Euskal Herriko 17.469 ikaslek egingo dituzte probak. Atzotik biharrera izango dituzte probak Nafarroan eta gaurtik ostiralera Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gutxieneko zerbitzua eskaini behar duten Bilbobuseko 18 autobusetatik 24 geldirik daude sabotajeengatik. Biobide enpresa emakidadunak asteazken honetan salatu duenez. Zerbitzu hori kudeatzen duen enpresaren arabera autobusak errepidera atera bezain pronto sabotatzen dituzte eta ondorioz berriro gorde behar dituzte instalazioetan. Gurpilak ziztatzeaz gain pintura eta esnea bezalako produktuak jaurtitzen dituzte ibilgailuen korridoretan. Ondorioz kaltetutako autobusak ordeztu behar direla eta gutxieneko zerbitzuan atzerapena sortzen duela salatu du Bilbobusen arduraduen enpresak. Gutxienez, 75 hildako Gazan Israelek azken orduetan egindako erasoen ondorioz. Eguneko operazio selektiboak hasi dituela baieztatu du Israelek, aireko erasoekin batera Israelgo mugatik kilometro batzuetara dagoen azpiegitura terrorista desegiteko bai lurrazalean, bai lurrazpian. Arratsaldeon guztio, iazko azaroaren 30ean milaka euskal herritarrek kaleak hartu zituzten greba feminista orokorrean. Zaintza sistema publiko eta komunitario aldarrikatzea izan zen helburu nagusia. Grebaren harira, 3 feministak Azpeitiko epaitegian deklaratu behar izan dute gaur goizean. Haiei babesa adierazteko elkarretaratzea egin dute dozenaka lagunek epaitegiko atarian. Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako jarduneko osasun sailburuak baieztatu du bere sailak ez duela parte hartuko Espainiako osasun ministro Monika Garziak asteazken honetan deitutako osasun sistema nazionaleko lurralde arteko kontseiluaren ezoiko bilkuran. Bileraren helburua autonomia erkidegoekin batera udako planak errepasatzea da, baita udan mediku faltari irtenbideak aurkitzeko modua ere. Sargarduik azaldu duenez, behin baino gehiagotan eskatu diote osasun ministerioari neurri zehatzak har ditzala eta gainera bere esku daude une honetan dugun profesionalen eskasia errazteko. Hala ere, horren aurrean erantzun bat bera ere ez da egon eta adierazi du berandu dela udako premiak aztertzeko eta Osakidetzak dagoeneko egin duela dagokion plangintza. Hezkuntzan, Eskola Autonomia Erkidegoko ikasleek ere ekin diete unibertsitatera sartzeko probei Nafarroakoei lekuko hartuta.
Ingurune digitalean adingabeak babesteko legearen aurreproiektua onartu du Espainiako Ministroen Kontseiluak. Besteak beste 14 urtetik 16ra igo nahi dute sare sozialetan datu pertsonalak tratatzeko baimena emateko adina. El objetivo de la ley es garantizar los derechos de los menores en el ámbito digital, garantizar especialmente su derecho a la intimidad, al honor, a la integridad y hacerlo con, por supuesto, todas las garantías y protegiendo los datos personales. Europar Parlamentuko hauteskunde kanpainari dagokionez, memoria demokratikoa, justizia soziala, aukera berdintasuna eta zuzenbidezko estatua bultzatuz, edozein motatako totalitarismoari aurre egiteko konpromisoa adierazi du EAJko Europako hauteskundeetarako hautagaiak Oiane Agirregoitiak gaurko kanpaina ekitaldi nagusian. Hemen da Eusko Alderdi Jeltzalea, demokraziaren alde, askatasunaren alde eta giza eskubideen defentsan. Beti egon den lekuan, fasismoari aurre egiteko prest. Duela 88 urte Agirre lehendakariak hemen bertan zin egin zuen bere agindua ondo betetzea Eusko Gudariak Intzortzan, Elgeta eta Elorrio artean. Demokrazia eta eskubideak defendatzen ari ziren bitartean. Eta bada sortu, Klaufer estrategia batekin lotu du ongitorrien auzia, Aiert Larrarte abokatuak eta Oiana San Vicente eta Aimar Altuna auzipetu eta sorturen zuzendaritzako kideek adierazi dutenez, zentzugabea da gaur auzi hau irekita izatea. Ez dago deliturik. Eta ez dago deliturik hasteko bai Entzutegi Nazionalak, baita Auzitegi Gorenak eta baita Estrasburgoko Giza Eskubideen Europara Auzitegiak epai ezberdinen bitartez ezarri dituzten mugen artean dihardun dutelako 6 ikertuak. Areta gehiago, jurisprudentziak delitu hauek ezabatzera bideratzen ditu tribunalak. Zertara dator orain, delitua izanez eta gainera gaindituta dagoen auzi honen judizializazioa aurrera eramatea, justiziaren erabilpen politikoaren Lauferraren adibide berri bat da, helburu politikoak dituena. Euskal Herrian, bakea eta elkarbizitzan aurrera egiteko alde anitzak egiten ari diren ahalegina ukatzea. Iraganaren logiketan hiltzatuta jarrai dezagun. Gai zalatuz, Ramiro González Arabako aldun nagusiak iragarri du Solaria enpresaren proiektuetako batzuek bide oso zaila dutela aurretik eta seguruenik ez direla aurrera eramango. Diputatuak azaldu duenez, proiektuak orain dauden bezala planteatuta behintzat ez dira bideragarriak ingurumenean eta hirigintzan duten eraginagatik. Solaria enpresak aurrera eraman nahi dituen proiektuek Arabako lurraldean eragingo duten kaltearikiko kezka adierazi du Euskal Herria Bilduk Arabako batzar nagusietan.
Solariak balio estrategiko handiko lurrak erabiliko dituela eta energia kanpora eramango duela salatu du EH Bilduk. Naiz eta energia berriztagarrien aldeko pausuak eman behar direla azpimarratu duten, taldeak adierazi duenez, instituzioek behar bezala proiektuak ez aztertzeak, mai gainean lurraldea kaltetzen duten proiektu zentzugabeak izatea eragin du. Edonork ikusi dezake horrelako proiektuak ez dutela laguntzen energia sortzen den puntua eta energia hori kontsumitzen den tokia ahalik eta gertuen egon daitezen eta de hecho guztiz kontrakoa bilatzen du. Eta honek zer suposatzen du? Suposatzen duela gure lurraldearentzako kriston afekzioa eta efizientzia energetiko galera handia. Arabako ahaldun nagusiak energia berriztagarrien ekoizpena biodibertsitatearekin, industriarekin eta nekazeritza eta abeltzaintzarekin bateragarria izatea beharrezkoa dela adierazi du. Solariak aurkeztutako hainbat proiektu gaur egun planteatuta dauden bezala ez direla onartuak izango aurreratu du Ramiro González, ahaldun nagusiak. La Diputación Foral de Álava trabajará para y por la sostenibilidad del territorio y su población. Ya le adelanto que alguno de los proyectos por los que usted me interpela esta mañana tiene un camino muy difícil por delante y probablemente no prosperarán, al menos si se mantienen tal y como han sido planteados. No quiero adelantarme a los informes y a la tramitación de los procedimientos, pero sí señalar que del conocimiento de los proyectos sacamos ya, desde este momento, esa conclusión. Gauza korrela, aurkeztuta dauden energia trantsiziorako proiektuetako bat ere ez dagoela produkzio fasean gogorazi du ahaldun nagusiak. Ingurumenaren munduko eguna dugu gaurkoa eta Donostian dugu Udane Arbeo lankidea. Udane, ze antolatu dute Donostian? Ingurumenaren eta ozeanoen astea dela eta Gipuzkoako Aldundiko jasangarritasun departamentuak eta Materrek karpa bat jarri dute Donostiako Okendo plaza honetan hemen atzean ikus dezakezuen bezala. Herritarrak planetaren osasunaz sentsibilizatzeko helburuarekin hezkuntza eta partaidetza jardueren bidez erakusketa bat eta hitzaldi batzuk antolatu dituzte airea, klima, ura, lurra, bizitza eta ozeanoak bezalako gaiei buruz hitz egingo dutenak. Bestalde asteburuan Irungo Fikoan ere egingo den bioterran jarduera ezberdinak antolatu dituzte, hitzaldiak, tailerrak, jolasak eta gehiago, beraz ingurumenaren aldeko mundu eguna probestuz badira kontzientziatzeko nahiko jarduera. 11 telebistatik Donostiako Okendo plazan jarri duten karpara etorri gara, goizan zehar zinbat talde ikusi ditugu ingurumenaren aldeko zein konpromiso hartzen dituzten hausnartu dute. Ingurumenaren eta ozeanoen astea dela eta jarduera ezberdinak antolatu dituzte Donostian eta Irunen, Gipuzkoako Foru Aldundiko jasangarritasun departamentuak eta Materrek elkarlanean. Proiektu honen helburua da gure planetaren osasuna hurbiltzea jende aurrekoari eta horretarako hainbat ekimen prestatu ditugu. Horretarako Donostian karpa bat jarri dute Okendo plazan, hezkuntza eta partaidetza jarduera gauzatzeko. Ostiraletik igandera bitarte berriz Irunen Fikoan egingo den bioterran ere jolasak, tailerrak eta beste zenbait ekintza egingo dira, baita Materrontzi museoan ere. Toki horietatik pasako dira adituak zein belaunaldi berriak, klimaren alde egin beharreko ekintza hausnartzeko, baina herritar orori irekita daude ateak. Osasun hau, neurtuko dugu gure planetaren mugen justu eta seguruen baliabidez. Klima, ura, airea, lurra nola dagoen jakin bai zientzia, bai justizia soziala eta bai komunikazioaren perspektibak landuz. Horretarako gizartearen parte hartzea eta konpromisoak hartzea ezinbestekoa dela azpimarratu du Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako jasangarritasun diputatuak. Eguneroko ohiturak aldatu behar ditugu. Guk sortu dugu klima aldaketa, guk sortu dugu, eta hori gure ohiturak aldatu behar ditugu. Bai gure ohiturak, eguneroko ohiturak, baita ere nola egiten dugu gure industria, gure ekonomia, gure eguneroko kontsumoa, ze energia erabiltzen dugun, hori dira galderak eta erantzuna jarri behar ditugu, baina bakoitzak eman behar dio erantzuna bere egitasmoari. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko ordua iritsi da, denbora agortu baino lehen. Ekintzari txikiena ere aurrera pausoa baita. Horri ingurumenaren mundu egunarekin bat eginez, IOBek hondakin bilketa handi antolatu Bizkaian eta Gipuzkoan dauden ingurumen zentroen ekoetxea sareko 4 zentroetan. Urdaibain, Meatzaldean, Txingudin eta Azpeitian. Larunbat goizan ekingo diote ingurua garbitzari.
Iobek hondakin bilketa handia egingo du ekoetxea sareko espazio naturaletan ingurumenaren munduko egunarekin bat egiteko. Udane, konta eguzu gehiago. Iobek Jaurlaritzaren ingurumen jarduketarako sozietate publikoak ere bat egin du ingurumenaren mundu egunerekin eta hondakin bilketa handia antolatu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ingurumen zentroen ekoetxea sareko 4 zentroetan. Horiek dira ekoetxea Urdaibai, ekoetxea Meatzaldea, ekoetxea Txingudi eta ekoetxea Azpeitia. Garbik eta ekintza hau larunbat honetan egingo da ekainaren 8an eta kontuan izan behar da ingurune naturaletan utzitako hondakinek substantzia toxikoak askatzen dituztela lurzorua, ura eta airea kutsatu dezaketenak eta izaki bizidun guztiengan eragina izan dezaketenak. Hondakin horiek paisaiak degradatzen eta zenbait inguru berdingaberen edertasun naturala kaltetzen dituzte, betirako kutsatzen baitituzte ingurunaren osasunari eta pertsonen osasunari kalte eginda. Zigarro punta huts batek adibidez 2 urte behar ditu deskonponsatzeko eta plastiko batek 100 urte baino gehiago. Hori ara, ahalik eta zabor gehien biltzen ahaleginduko dira larunbat honetan. Donostian segiz, Donostiako udalak Antondegin surf parke bat eraikitzeko proiektua bertan bera utzi du. Udane, azaldu iguzu. Gipuzkoako Aizarnazabalgo surf parkea Donostian birlokalizatu nahi zuten Antondegi parkean 6 hektareako urbanizazio proiektua litzateke, baina gaurkoz jakin berri da Donostiako udalak inguru hori babestu nahi duela eta beraz proiektu hori bertan bera geldituko dela. Horren aurretik ere bazen beste proiektu bat, 3.000 etxebizitza egin nahi ziren Antondegin, baina 2016an bertan bera gelditu zen proiektu hau. Gaurkoz beraz, esan bezala, landa eremu hau babestu nahi da eta proiektu horiek bertan bera geldituko dira. Duela aste batzuk jakitera eman zen Donostiako udal gobernuak Antondegiko muinoan landa eremu gisa sailkatzearen aldeko apustu sendoa egingo duela. Erabaki horrek 2020ko amaieran iragarritako olatu artifizialen igerilekua eraikitzeko proiektua bertan behera uztea dakar. Olatu artifizialaren zen Antondegi eremurako udalak zuen proiektu aktibo bakarra. 3.000 etxebizitza eraikitzeko proiektu bat ere egontzen aurretik, baina urte batzu geroago blokeatua zegoen Donostialdeko 2016ko lurralde plan partzialaren bidez. Azken proiektuaren helburua zen Wave Gardenek Aizarnazabalen duen instalazioa Antondegi muinoan birlokalizatzea, non eta Donostian urbanizatu gabe dagoen eta balio ekologiko handia duen muino bakarrenetako batean. Udal gobernuak aurreratu zuen informazioaren arabera, Antondegin olatuen igerelokoa eraikitzeak 6 hektareako urbanizazioa ekarriko zuen muinoaren gainaldean, 6 futbol zelaien tamaina baino handiagokoa, eta ibilgailuentzako sarbide berriak ere eraiki beharko zituzten. Udalak proiektuaren berri eman zuenean talde asko mobilizatu ziren, proiektua hainbat aldetatik kaltegarria zela salatuz, ekologistak, auzo elkarteak sorrolarien kolektiboak edota baserritarrak esaterako. Horrela sortu zen Antondegi Berdea kolektiboa, herritarrei udalak proposatutako proiektu airearentzat positiboa ez zela ikusarazteko hainbat ekimen koordinatu eta antolatzeko helburuarekin. Azken berrien arabera baina Antondegin surf parke bat eraikitza baztertu du Donostiako udalak, landa lur gisa birkalifikatuko baitu eremu hori. Sektore horretatik funtzionaltasun ekologikorako gune interesgarri bat igarotzen da, Gipuzkoako azpiegitura berdearen sarea osatzen duena. Beraz, ingurunearen balio naturalista mantentzaren aldeko apustua egingo da. Horrela Antondegik nekazaritza eta abeltzaintzako erabilera nagusia izango du. Trantsizioko landa paisaia, zuhaiztiak, ekosistemen hobekuntzarako eremuak eta erreken babesa. Palestinako banderak gutxi iraundu Baionako Santi Spiritu zubiaren gainean. Ez du ezeak bota eta ez da ezein presio politikoren ondorioa izan. Hala baieztatu du David Toiz herriko etxeko zerbitzu buruak. Haren arabera, bandera lasterregi ezarri izan da, Jan Rene Etxegarai auzapezak agindu gabe. Administrazioaren akats bat izan dela iradoki du, baina ez du zehaztu nahi izan nork hartu zuen erabakia eta nork agindu zien herriko etxeko teknikariei bandera sartzea.
Gazan gertatzen ari den sarraskia ikusirik munduko hainbat lekutan ekintzak antolatu dituzte azken hilabetetan Israelek erasoaldia amaitu dezala eskatzeko eta Palestinaren aldeko aldarriak plazaratzeko. Atzo adibidez Uribe Kostako Kalas elkartasun taldeak Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitza hartu zuen. Palestina, vive Palestina, orgullosa sionismen. Vive Palestina, orgullosa sionismen. Palestina, vive Palestina, vive Palestina, orgullosa sionismen. Vive Palestina, opresa tu libertad. Lan munduan, Nafarroan Foru Ogasuneko sindikatuek elkarretaratze eta greba egunak deitu dituzte ekainaren 12 eta 19 urren. Foru Ogasuneko AFAPNA, Comisiones Obreras, ELA, LAB eta UGT sindikatuek bat egin dute elkarretaratzean ekainaren 12ko elkarretaratzearen eta ekainaren 19ko greba egunaren berri emateko. Sindikatuek salatu dutenez, legegintzaldi honetan langileen batzordeko ordezkaritza sindikala erabat gutxietsi da. Elako Mikel Uartek Nafarroako gobernuari egin dizkioten eskakizunak azaldu ditu. Ekainaren 12ko beste konzentrazio bat antolatu dugu eta ekainaren 19ko greba deitu dugu. Gure aldarrikapen nagusiak produktibitate osagarria langile guztiei edatzea, lankargen azterketa, behin-behinekotasuna murriztea eta zergadunarentzako eta arreta eta ikuskaritza zerbitzuetan langile kopurua igotzea dira. Gainera, lan baldintzak hobetuz, zerbitzuaren kalitatea indartu egiten dela uste dugu. Foru Ogasuneko egungo lanak konplexutasun handia duela nabarmendu dute. Erronka berriei aurre egin behar diete eta ikusten dute ez direla negoziazio horiek hastenez zerbitzu publikoaren prestazioa hobetzeko. Ez da langileek eskatzen dituzten lan baldintzak hobetzeko ere. Ez da soilik hobekuntza ekonomikoa, baizik eta lankarga dimentsionatzea. Diotenez, jendearentzako arreta hobetzea edo iruzur fiskalaren aurkako borrokan eraginkortasunean hobetzea baizik. Horregatik negoziazio serio eta erreal bat hasteko eskatu dute. Araban erresidentzietako patronalaren ustez Arabako Foru Aldundiak du hitzarmena negoziatzeko ardura. Arabako egoitza eta etxebizitza komunitarioen hitzarmena negoziatzeko mahaia bildu da ELA eta LAB sindikatuek eskatuta. Urteko 19.600 euroko gutxieneko soldata, lanaldien murrizketa 1.500 eta 92 ordura, legea ez aplikatzeko klausula eta lanerako osasuna eta lizentziako betzea bermatuko dituen hitzarmen bat aldarrikatzen dute Arabako egoitza eta etxebizitza komunitarioetako langileek. Aldarrikapen hauen aurrean, sektoreko patronalak bere ardura ukatu du hitzarmena negoziatzerako orduan. Arabako Foru Aldundiaren gain negoziaketak egiteko erantzukizuna jarriz. Gauza korrela, sindikatuek Aldundiko gizarte politiketako sailari biltzeko eskaera eta akordioan negoziatzeko bitartekoak jartzeko eskaera egin diote. 25 urte igaro dira Egainak eta Lizasok Algortako San Nikolas plazako balkoietatik kantatu zutenetik. Aurten ekainaren 14an arratsaldeko 9:30 Maialen Lujanbio eta Etxaun Lekue bertsolariek kantatuko dute Algortako Portu Zarreko Txetxu plazako balkoietatik balkoitik balkoira bertso saioaren 26. edizioan. Amets balkoi bat ederra duzu, jazu bezalako xea, baina alturan nabarmena da, ez dela zure etxea.
Beraz bistan ikusten da enaizela etxekoa, horra ateko markoak nolako eskeletoa. Tipula eta piperrauekin atrakzioen zepoa, baina uste dut hemengo batek moztu nahi didala lepoa. Laugarren liburu azoka antolatu dute aste honetan Iruñean, Adi. Nafarroko laugarren liburuazokak maiatzaren 31an hasi zuen bere jarduera programa, eta ekainaren 9 arte iraunen du erkidegoko hainbat kulturgunetan. Iruñeko Gaztelu plazan Nafarroko liburudenden estandak daude, baita hainbat jarduera ere. Besteak beste, liburuaren aurkezpenak, tailerrak, aleen sinadura edo ipuin kontaketak. Ordutegia 10:00 ordu bitara eta 5:00 9:00 izanen da azokak iraungo duen 10 egunetan. Diego de Haro liburudenden elkarteak antolatzen duen azokak Nafarroako gobernuaren laguntza du. Eta horri esker, laugarren urtez jarraian literatur topaketen programa bat egin da 12 liburutegi publikotan, 2 ahotsetara izenburupean. Lurralde osoko herrietako liburutegiak aukeratu dira topaketa horien agertoki izanen direnak. Aurten nobedade gisa, liburuaren munduko beste profesional batzuk ere gonbidatu dira. Ilustrazioa, musika, edizioa, idazleekin askotariko gaiei buruz hitz egiteko. Ohikoa izanen da hainbat egilerekin liburuak aurkeztea eta sinatzea, goizeko zein arratsaldeko saioetan. Ekainaren 7an, Txarobegek moderatuta mahai inguruaren izenburua idazketa terapia gisa izanen da. Azken 3 mailak ekainaren 8 eta 9 asteburuan eginen dira. Liburu azokak gainera hainbat tailer proposatzen ditu, helduentzat zein aurrentzat. Azkenik aurtengo egitarauak hainbat ibilbide gidatu egiteko deialdia egiten dio publikoari. Amaierara heldu gara, laster izango gara bueltan orduroko boletinarekin adur taldearen azeri boda dator orain arratsalde ona pasa. Hainbeste gau, abereak iaztean egiteko, orain bakarrik ikoste zeutu, biluzik da.